Zenbat seme alaba, bueno, zenbat alaba eduki zituzten Felipe eta Celestina? Celestina, ba, a ber, hiru alaba. Bat azan izuko Pilar, hori maestra iban, ez dakit du, bat ditu, igual Victorian, maestra iban horrek. Bai, igual Victorian. Da gero, Niseta, izuko Niseta, hori egon zan, konbentuen, interna, konbentuen berrize. Bai horrek esaban, ikasketa ieben generala ikasketak. Eta nire ama, egon zan, Maria Luisa Urtiaga, nire ama, hori egon zan, Vitorillan, Gasteize, da iban batxilerra hor. Eta gero, berriz ere etorri zanien, ezagutzen, ba, beste ikasketa batzuk ite baz, ite ba, ba, magisterizioa lortuko ebala. Eta bueno, ba, hori iban Bilbon, en las Teresianas. Osa, que bi magisterio ibe, eta beste, ba, oso, bueno, generala. Ba, se, nik entzun do zuen aititek, ba, bai zure aititek, argi eukela beti, ba, naiz eta labak izan emakumea pe izen berzirela jantzizek eta ikasketak bai, egin da. Bai, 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 bai. Osa, beti eguen el futuro, zakizun, etorkizuna, beti, bai, edozetarako, eh? Edo zetarako. Herrirako be bai, eta familitzintako be bai, eta bai.